Mendekotasun egoeran dauden pertsonen, haien senideen eta norbanakoaren inguruan ongizatea sustatzea da Bizitzen Fundazioaren eginkizuna. Bizi kalitatea hobetze aldera, gizarte zerbitzuen arloan ekintzak garatzen ditu, gizarte kohesioan urratsak emateko eta inguru integratzaileak sortzeko. Desde nuestros inicios, la innovación ha sido un ámbito de actuación estratégico y en ese sentido la Social Silver Economy nos brinda la oportunidad de incorporar nuestro conocimiento y servicios al ámbito de los cuidados, un ámbito que cada vez cobra más peso en nuestras vidas. Zerbitzua hobetu eta etengabeko berrikuntza joera hartu nahian, Fundazioak Lagunker aplikazioa garatu zuen 2019an. Senitarteko zaintzaileentzako lehenengo digital asistanta. Teknologia hori adimen artifizialaz dago hornitua zaintzailearen eta mendekotasun egoeran dagoen senidearen beharrak eta interesak interpretatzeko eta horiei behar bezalako erantzuna emateko. La aplicación tiene 7 utilidades. Lo que hemos tratado de hacer es vincular esas necesidades, plantearlas en una aplicación que da respuesta a nivel social, a nivel emocional, a nivel afectivo, a nivel relacional y sobre todo también a nivel de cuidados de la persona en situación de dependencia. Fundazioak beraz, adineko pertsonen eta haien senideen arteko ahalduntze prozesuak bultzatzen ditu. Aholkularitza prozesuak eta gizarte eta lan munduan sartzeko erraztasunak ere eskaintzen ditu. Baita Social Silver Economy delakoaren produktu eta zerbitzuak ere. No, lo que queremos es hacer la vida más fácil a la persona a través de la tecnología. Para nosotros la inteligencia artificial, la plataforma, las utilidades no son sustitutivas, son un complemento de apoyo y de mejora de la calidad de vida de esas personas. Lo entendemos así, nuestros partners tecnológicos que nos han apoyado en esto, tanto Iron Tech como Xabier Uribe Etxebarria, CEO de Serpa, así también entendían la tecnología, así es como la entienden y así es como nosotros la hemos plasmado en esta aplicación para personas cuidadoras. Bizitzen Fundazioaren xedea, Silver eta Tech ekosistemako eragileak erakartzea da. Plataforma bere egin eta modu aktiboan erabil dezaten. Euskadin edo Euskal Herrian dauden senide zaintzaileek dituzten beharrak oso antzekoak izan daitezke Europan, edo Estatu Batuetan dauden, premia edo interesekin. Eta horrek ematen digu aukera produktu hau, plataforma hau, Europan zehar eta baita Estatu Batuetan zehar zabaltzeko.